La Euskal Astea es una iniciativa que nos brinda, una vez más, la oportunidad de mostrar nuestra cultura y nuestro idioma, que no es otro que el euskera. Para ello, desde el Ayuntamiento, en colaboración con diversas asociaciones del municipio, hemos organizado casi una veintena de actividades gratuitas para que avantarras y visitantes disfruten entre el 30 de marzo y el 15 de abril. La organización de este evento es posible gracias a todas y cada una de estas asociaciones. Euskal Astea igande hontan hasiko gara, herri martxarekin, martxoak 30ean. Gero astelenean, martxoak 31, Gaiartako frontoian, izango dugu Pasaitza telesaioaren roskoa, lehen hezkuntzako bigarren zikloko ikasleek, eta bertan parte hartuko dute. Apirilak 3 ostegunean, Karmele Gizasola, Euskaraz, emakumeaz eta kirolaz mintzatuko da Dolores Ibarruri Institutoan, DBH-ko 4. mailako ikasleekin egongo da, eta ekintza hau parte hartzen dugu edo badago barruan nahi dudalako kanpainaren barruan. Gero, 11 tarditan, izango dugu Amets Pirata, txontxongilo ikuskizuna, Elkasal ikastetxean, eta eguna bukatzeko, arratsaldeko 6etan, egunon zikiera ikuskizuna San Fuentezko pilotalekua izango dugu familia guztientzako. Ostiralean, apirilak 4, goizeko 10etan, azken eguzkiloriak txontxongilo ikuskizuna izango dugu etorkizuna ikastolan. Arratsaldeko 6etan, Eriz Magoaren ikuskizuna, Gaiartako kultur areto nagusian. Eta eguna bukatzeko, arratsaldeko 8etatik 10 gutxi gora bera, bitartean, kantu poteoa izango dugu Eusko Gudariko plazan, eingorekin. Larun batean, apirilak 5, Euskal Hizkontza izango dugu, Laskarrera zen, eta gogoratu gaur bertan, 24tik 28 bitartean hasiko direla ja etiketak salgai egoten. Tabernetan izango dira Laskarrera zen Dondenere eta 1914 tabernan, San Fuentesen 14an, eta Gaiartan izango ditugu salgai mehatxa tabernan. Apirilak 6, igandean izango dugu herri kirola, goizeko 11etan, Bizkaiko eskola kirola mailako infantil eta kadete kategorietako herri kirola. Jardunaldia izango da Eusko Gudaria plazan, Gaiartan, eta, euria eginez gero, Dolores Ibarruri plazan pasatuko dugu. Ere bai, goizeko 11etan izango dugu Abantoko 22. bizimartxa, hau antolatzen dute Lugorrik, Laskarreraseko gazte konpartzak, Gaiartako kuadrilek, Azola Euskara Elkartea eta Abantoko Euskaltegia AEKak. La Trinidad plazatik abiatuko da, Laskarrera zen, goizeko 11etan, eta 12etan Gaiartako Dolores Ibarruren Instituto paretik igaroko da. Apirilak 11, ostiralan, eguerdiko 3:04, Buenos Aireko ikastetxean izango dugu Jirabira diskoteka martxosoa, eta Euskal Astearekin bukatzeko, apirilak 15 asteartean, goizeko 11etan izango dugu Amets Pirata, txontxongilo ikuskizuna aparta, Azkartzako Isusi ikastetxean.